Alaitasun gatxaloekin guztiok poztu eragin. Agertu da jaungoikoa, Maria gandik sortua. Agertu da Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, arratsalde honetan presta ezagun geure anima, Eukaristio honetan parte hartu alizateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Hoi jainko, Virginia Santuaren erditze doatxuaz, zigorretik azke utzi duzu, zure semearen haragizko izatea. Egizu, harengan bizi berria sortuak garenok, garbi gaitezela bekatuaren kutsu guztietatik. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. San Juan apostoluaren lehenengo gutunetik, zenide maiteok, eskatua ala guztia hartzen dugu jainkoa gandik, haren aginduak betetzen baititugu eta ari atsegin zaiona egiten. Eta hau da haren agindua, haren seme Jesukristoren izenean sinetsi eta elkar maita dezagula, hark agindu zigun bezala. Haren agindua betetzen dituena, jainkoa gandago, eta jainkoa harekin. Honela dakigu gurekin dagoela, eman digun espirituaren bidez. Ene maiteok, ez sinetsi espiritua omen duen edozeini, ez sinetsi espiritua omen duen edozeini, aztertu lehenengo jainkoa gandik datorren ala ez. Sasi profeta asko agertu baita munduan. Honela jakingo duzuen norbaitek jainkoaren espiritua duen ala ez. Jesukristo egiazko gizon egin dela aitortzen duenak jainkoaren espiritua du. Baina Jesus aitortzen ez duenak ez du jainkoaren espiritua, antikristoarena baizik. Entzuna duzue hau etortzekoa dela, hala bada munduan da jadanik. Zuek ene maiteok, jainkoarenak zarete, eta garaitu dituzue sasi profeta horiek, zuengan dagoena, munduan dagoena baino handiagoa da eta. Horiek mundukoak dira, horregatik munduaren arabera hitz egiten dute, eta mundukoek entzun egiten diete. Gu berriz jainkoarenak gara, eta jainkoa ezagutzen duenak ezagutzen digu. Jainkoarena ez denak ez digu entzuten. Honetatik jakin dezakegu nor duen egiaren espiritua eta nork gezurrarena. Jaunak esana. Nazioak emango dizkizut ondare. Nazioak emango dizkizut ondare. Jaunaren erabakia iragarriko dut, berak esan dit, nere seme zarazu, nik zaitut gaur sortu. Eskatu neri eta nazioak emango dizkizut ondare,
lur osoaren jabe zaitut egingo. Nazioak emango dizkizut ondare, horrela bada egingo go eta erregeok, ikasi behingoz munduko buruzagiok, zerbitza ezazue jauna begirunez, egiozue agur, auzpez eta ikaraz. Nazioak emango dizkizut ondare. Aleluia, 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 aleluia. Erreinuari buruzko berri hona, hotz egiten zuen Jesusek, eta herrian gaiz guztiak sendatzen zituen. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Juan batailatzailea kartzelan sartu zutela jakintzuenean, Jesus Galileara baztertu zen. Baina Nazaret utzirik itsas bazterrean dagoen Kafarnaumen jarri zen bizitzen, Zabulonen eta Neftalinen lurraldean. Horrela bete zen Elias profetak esana. Zabulonen lurraldea eta Neftalinen lurraldea. Itsasbidea Jordanez beste aldean gentilen Galilea. Ilunpean bizi zen herriak argia handia ikusi zuen. Herioitzalean bizi zirenei dizdira egin zien argiak. Ordutik hasi zen Jesus hots egiten. Bihotz berri zaitezte, hurbilda eta zeruetako errainua. Galilea osoan barna zebilen Jesus, hango sinagogetan irakasten. Errainuari buruzko berri ona hots egiten eta herrian gaitz eta eritasun guztiak sendatzen. Siria guztian zabaldu zen haren izena. Edozein gaitz eta oinaze jotako eramaten zizkioten, deabrudun, epileptiko naiz elbarri, eta ark sendatu egiten zituen. Eta Galilea, Dekapolis, Jerusalem, Judea eta Jordanez bestaldetik etorritako jendetza handia jarraitzen zion. Jaunak esana? Eskerrak zuri jauna. Izan dezakegu eguberri aldia bukaeran dugula. Igande honetan jaunaren bataioa ospatzen dugu eta horrekin eguberri aldia bukatzen zaigu. Baina urtean zehar sartzen gea, ohitura normaletan, garai normalean, eta Elizak hori badaki, eta gaurko evangelioa hortaz datza. Esaten digu, hurbilda zeruetako erreinua. Erreza zaigu eguberri alditan eta garai fuertetan Jesus jauna topatzea, ez? Eguberri aldian Jesus haurtxoa ikusten dugu eta gure bihotza xamurtu bezala egiten da, eta horrekin bat egiten dugu, ez? Baina Jesus bakarrik garaioietan ez da ematen. Baizik eta geure egunerokotasunean ematen da normalean. Hoiek dira gauza normaletik ertetzen diren gauzak, ez da? Denbora liturgiko fuerteak, ez? Baina Jesus egunero eta momenturo bizitzeko gonbitea luzatzen zaigu gaur. Eta hoxe da, ez da? Bihotz berri zaitezte,
Eta bihotz-berri etxearen grazia ez dugu jasotzen eguberrian edo Paskoan bakarrik, baizik eta egunero eskau berra daukeun gauz bat. Abilako Santa Teresak beak esaten zuen jainkoa putxero artean topatzen zuela edo topatu zuela, hor ezagutu zuen. Eta gu ere horta deituta gaude, geure eginkizunetan, geure lanean, kotxean, etxean, familiekin, pasiran gaudenean, momentu horietan ere, Jesus gurekin topo egin nahi du. Beraz, gu ere adi edo egon behar dugu, Jesusen presentzia bilatzeko. Bilatu eta aurkitzeko. Hoxe eskatzen diogu gure jangoikoari. Geure egunerokotasunean, Jesusen maitasun ikutuak bizi ditzagula, ikusi ditzagula, eta horiek eman dezaigula fede sakon batera. Los toques ordinarios de Dios se nos dan en la vida ordinaria. Dios no es un ser extraordinario, sino es algo ordinario. Ordinario entendido como que se da en la cotidianidad de la vida. Y nuestra cotidianidad es muy simple, pues levantarnos, hacer nuestros quehaceres, estar con la familia, ir a hacer alguna compra, estar con los amigos, servir a los que tenemos al lado, venir a la comunidad. En esos momentos Jesús se nos quiere dar. Lo que pasa es que nosotros tenemos que pedir la gracia que hoy se nos pide en el Evangelio, la conversión del corazón, para que una vez que ese corazón se vaya convirtiendo, también se vaya convirtiendo todos nuestros órganos y junto con ellos nuestra vista y nuestro oído, para poder ver en lo ordinario a Jesucristo y para poder escuchar en lo ordinario a nuestro Señor. Hoy le pedimos eso, que nos conceda ese corazón humano pero a la vez partícipe de lo divino, que nosotros podamos ver a Cristo en nuestra cotidianidad. Angoikoaren salbamen indarra agertu zaigun Jesusengan, jodezagun guk ere harengana, uste honez eskatuz. Jesus jauna, zu agertzean argitu egin zen ilunpetan zegoen herria. Gida gaitzazu eguneroko geure jardun eta pausoak. Eska dezaiegun jaunari. Jesus jauna, zuk oihukatzen duzu berri ona, sinisteko aldatu beharra dugu pentsaera eta jokaera. Eraberritu gaitzazu zure jarraibidean zintzo ibil gaitezen. Eska dezaiegun jaunari. Jesus jauna, jangoikoaren asmoa betetzen astean, askatu egintzen dituen menperaturik zeuden gizon emakumeak. Egin gaitzazu beharretan dauden zenideen zerbitzari. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Edenkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau. Lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau sengo zegu, betiko zurenaren ogi. Bedenkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua.
hau xengo zegu, betiko zorenaren edari. Bedeinkatu zu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hartu jauna bihotzonez zeure herriaren eskaintzak, fedez aitortzen dugun egia, zerutar sakramentu honen bidez, lor dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti ere korri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bidez agertu zaigu egun honetan, gu eraberritzen gaituen hartu eman miragarriaren misterioa. Zure hitzak geure uleria bere gain hartu du, eta geure izate hilkorra betiko ospera jaso. Horrela batasun miragarri baten bidez, guri ere beti ereko izatea ematen digu. Horregatik ingeru taldekin batean gorezen zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu, Santo, Santoa, tira guztiei jainko jara, zero lurra, beterik azta, zure iztira, Hosana, zeru goienetan, bedeinkatoa, jaunaren izenean, datorrena. Hosana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu garduek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire, oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hil eta piztu zer. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Eraberean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun Jeni, Jose eta Rosario, eta Consuelo eta Luis Miguel. Eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure horpegeren argitan. Errukizak izkigorraingu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haiek batean gortzagun Jesukristo zure semearen bitartez.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegon ez gero, ez gaitzazotziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazo gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakia gurugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet neure pakea ematen. Begira zure lizaren sinizmenari, eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu lizari pakea, eman batasuna, errek bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea, beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Honemen, hangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zinor zure etxean zartzen, baina zazuiz bat eta sendatuko nahiz. Zu gabe Jesus nora, joango gara zu betiko bizitzako hitza jauna dituzu, zu zaitu gure maizu, zu gure gidari, zure hitza guretzat indar eta argi. Zu gabe Jesus nora, joango gara zuk betiko bizitzako hitzak jauna dituzu. Zure hitzez berriztatzen guk zure opari, zure hitzez bihurtzen zu gure janari. Zu gabe
Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, Eukaristian parte izatea eman diguzu. Egizu sakramentu honek, eragin ditzala geure bihotzetan bere fruitua, eta sakramentu hori hartzeak egin gaitzalagai zure doaiak onartzeko. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedenkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Jainkoaren ama guztiz ona, zaitugu maite, beti, zaitugu maite, beti. Gure zer gaiztoek zure bihotza dute erdiratzen samurra baita. Gutaz izan zazo beti errukia, beti. Jainkoaren ama guztiz ona, zaitugu maite, beti, zaitugu maite, beti. Eskerrik asko, etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde, eta gaun bat izan dezazula.